Lurrinen magia. Ez gara kontuatzen usaimenean zenbateko boterea dagoen. Dendatik zatoz, lurrin denda bat daukazu Donostian? Bai, Jankidori laboratori, Zaragoza plazan, Kontxa ondoan, suerte hori daukagu itxasoa ikusten dugu dendatik. Eta bai, lurrindegi txiki bat daukagu, 5 urte egin behar dituna. Zorionez, marka asko daude, baino aukerak eta egitea gutzako zaila da, baino egia da, magia daukaten markak ez daudela inbeste. Eta gu saiatzega horiek aurkitzen. Gero gustatzen zait bai, gizon emakume ezberdintasunik ez duzuela egiten, usainak direlako. Bakoitzaren usaina, ez da? Etxien gizonak eta andriek kolonia bera botata ez dutelako berdin usaindeko, ez dute berdin usaitzen egia da. Baina oso ondo dau ezberdintasun ez hori, oso ezberdinduta dagoen sektore batalako kolonien datorzkigun iragarkiak, pentsa gabonetakoek. Umien jostailuekin gertatzen dana, ez da? Gizonantzat hau, emakumeentzat hau. Gainea, emakumezkoei uzten digute halako ambiguedade batean jolasten, ez? Osea, zure usai mota edo eman nahi dezun irudi mota edo kontsumistu nahi dezun hoi izan daiteke paleta zabalago batean, baina gizonezkoei zuzentzen zaien produktua da oso maskulinoa izan behar du. Eta inungo momentuan ez pentsatu desodorantea erabiltzagatik maskulinoago. Eta beti besteentzat. Emakume jarri gizonak atzetik etortzeko. Gizona jarri zeuretzat danien. Bai. Duen zure usainarekin bat egiten duzunien. Bai, guk adibidez askotan esaten dugu, ez? Nik da esaldi bat, etortzen dianean aukeratzea lurrina eta eskeztakin dundik hasi, eta nik esategiet, pentsatu bilatu behar dezula, aurkitu beharko zenukela lurrin bat, alako superbotere bat emango izuna. Oda, superfumatzeanean, ez dakit, burua altu gojungo zela kaletik, eta beste indar batekin, eta astearte gris bat hobetuko izun lurrinoi aurkitu behar dezula, zuretzako. Alejandro Magno bera. Bai. Oso zali, ze ondo, bueno, mesedez. Zenbat irabazten duen, pertsonai historiko batek, usain gozoa daukala jakinda. Hoi da, edo zuri iten dizutenean lurrin bat, gaur egun lurrin bat hartzea, eta kontatzea dagola oinarrituta, norbaitek adibidez, kasu honetan Alejandro Magno esan duena, investigazio bat indulako, eta aztertu dulako ze erabiltzezun Alejandro Magno, eta usai horietan, baztue bai, beste modu batea lurrintzezea gero, ez? Serie bat ikusten egile nahi Netflixen, Perfume, izan dauka, Alemaniako da. Bai. Kontu eda, zer egiteko gai izango zinateke perfume perfektuaren lortze aldera, ez da? Eta zein izango litzateke perfume perfektua bota eta danak maite zaitxoia. Karo, ida liburua, bai, Patrick Suskiñen liburua azkeneako horri buruz dijoa. Liburuan oinarrituta, trama berri bat egon da. Baina egia da, gero pertsonaia bakoitzak daukan gora berekin, ez da? Zer egiteko gai izango gineateke eta inozu, kontuz. Eta ez gara kontuatzen usaimenean zenbateko boterea dagoen. Hau da, eta ja ez atrakzioan bakarrik ez, baina datu bat dago memoriakin adibidez, bai? Zalantza barik. Uste dela ikusten degunan 8% goatzen degula eta 125, usaitzen degunan 135. Orduan, izugarrizko aldea da, zenbateainoko indarra daukan gure usaimenak, eta ez dugu lantzen. Eta holako boterea emango liguke, ez dut pentsatu, gaur egungo gizartean jendeak iteitun erokerikin, auskalo. Baina zederra, lekuan jartzea daukan balioa usaimenak, ez da? Askotan esaten dugula, dastamenien edo beste gauza batzutan kanpotik ikusmenien egiten ditugu aleginak, baina usaina ze garrantzitsua esaten egon zarana, ez da? Zeure usaina pertsona batena, aman usaina. Digartzen zuen ama da, da dinozu, zoriontasun iturri ikaragarria da.